Bueno, lehenengo etengandua korrientena piztu egiten dugu, zeta arrankatuta, desarmatua, gero ondoren rearmea, atea itxita egon behar du, zelantzen irikingo zaigu, hortaz, rearmea, ondoren hidraulikoa emango diogu, bakarrian seinalea, eta itzuli, harria jartza baldumako martxan berdin, eta ondoren egingo duguna da luzerako orga, hau zarkako atzeko da, luzerako orga martxan jarri. Bi hauen artean egon behar du, detektoreak, beste bat tope egingo izkigu, hortaz, martxan manten dugu. Bueno, arriskutsua, oain honi kostatzen den zibili hemen, zen martxan sartzen bat dago, eta besoa buskatu dugu, importante. Bueno, ondoren, rekorridoa jarriko dugu nondi noa behar dugun, hemengo ibilbide amaigabe hauen bitartez, eta funtzionamendua magnetikoa da. Honea dator, etxe baldin datorrela, inbertu ikusten. Aurrera, rekorrida zeharka jarriko dugu. Hemen atzerantz egon behar du, eta hemen jarririkan zigzag, honek egingo diguna da. Jun X-ean, ia mugitu eta itzuli. Baina aurrena jarri alizateko rekorridoa, hemen gelditu gode, kontinuo jarri, atzera joango gara, eta rekorridoa jarriko ditugu ibilbide amaiga hauen bitartez, nundikan noa nahi dugu. Mugitzeko, eta askatu, eta mugitu. Blokeatu, blokeatu. Ibilbide amaigabea hemen dauzka. Rekorridoa ian jartzeko. Berriro. Bueno, ikusi genezake kontinuan nola gelditzen den rekorridoa. Final de carrera bilbide amaigabea bakotzen denean, bestaldean itzuliko zaigu. Eta beste tokea. Orain ondoren, ingo duguna da. Hemen jarri, X-ean jarri, eta ia eman ingo digu baita ere seinalea. Eta bain, egiten diguna da, hone etorri, desplazatu. X-en eta hau izango ditzake planeatzeko era. Z-an, zero hartzeko, egin duguna da, Amerikan igotzen joan ikuitu arte, ikuitzen dugunean zeroan jarri, eta pixkanaka hemen sartzen joango gara, beti kanpoan gaudenean, orain. Egiten dugunan, kanpoan gaudenean, buelta, kanpoan, buelta. Eta horrela kota lortu arte. Posible da baita ere, hemen gaintzinapen hau, ugaritzea. Hola asko jartzea hori mait, gertatzen zeguna da, X-ean jun beharrean eta gero desplazatu ian, dikoana da derrapatzen dikoa, horrela. Bai, hori txarra da, harria borobildu ingo gendukelako. Orduan, hemen iruan edo horrela, nahikoa dugu, inkluso gutxiago. Hemen dagoago. Potenziometro tankerako errodatxo hori. Bueno, hemen dakagu X ardatza, hemen dakagu Y ardatza. Behin martxan dakagunean harria kadainai seinale ematen zaio baita ere, eta ja lanean ari gara. Bukatzen dugunean, hau X ardatzan intermitente impulsoka joateko da, hemen jarraian nahi da, eta hemen jartzen dugunean, final de carrera ez du kasurik egiten, ibilbide amaigabari ez du kasurik egiten, eta suposatzen da, planeatzen ja bukatu dugula. Orduan, oain emango egiten digunean honi, kanpora ateatzen da. Hor dago. Bale, pinzatikan kanpo gelditzen da. Importantea, urna martxa emateko garaian, hemen barruan sartuta egon deia, eta gero ondoren eman martxa. Eta biak hasten dira, bai X-a eta bai Y-a. Hortarako da, hemengoa. Z ardatza. Kasu honetan, ari gara zeharka lanean, hortaz Y ardatza aktibatuta auki barrakat, orduan posizio honetan euki behar. Izango balitz, soilikan mugitu behar dola X-ean, hemen jarriko litzake. Eta heliguke funtzionatuko sistema honek. Importantea, hau, barrua bitin bakote baldin bat zaigu, beira, guain ez da mugitzen. Importantea da, horregotea,
seinalea berreskuratzea, eta jarraitzen dugu. Deskuratzen gara, pikin bat bultzatzen diogu, hori, eta nahikoa da. Eskalexio, hortxe, ja ez du harrapatzen. Bale, hori, hartzen egon behar du, seinalea berreskuratzen dugu. Zeta ardatza. Ikusi dugu, X-an bakarri lan egiteko, X-an eta Y lan egiteko. Edo nula batez. Orduan, harriak gora eta bera ibiltzen zaigu, eta kasu honetan, bai, impulso zehun daiteke, emedikan emante baldin badiot, beti emante baldin beraka, pak, harria jaisten ari zaigu, Hemengoa da automatikoan lan egitea. Hemen regulatzen dugu azkarzio o mantosio, bai, jartze baldin badugu, berak automatikoki seinale ematen diodanean, pak, volantea mugitzen hasiko litzaigu. Planeatzen bukatzen dunean ziklo guztia.